Hormirudiak askotan erabiltzen ditugu gelan ikasleekin lan egiteko. Gai askori buruz, eskatzen diegu taldeka, adibidez, egitea hormirudi bat, gero gelan jartzeko, pasilloetan eta bar. Bueno, ikusiko dugu nola egin hormirudi bat interaktiboa geniali erabiliz. Badaude beste aplikazio batzuk egiteko, ni frogatu ditut batzuk, eta azkenean, genialirekin oso ondo egin aldira, geniali frogatu dugu ja, eta geldituko gara plataforma horretan, aprobetxatu saldugun guztia. Azteko badaukagu ja erregistroa eginda, aurreko ariketa batean egin genuen genialirekin, eta orduan erregistroa egin behar da eginda. Orduan kokatuko gara genialin, eta egingo dugune izango da crear geniali. Eta crear geniali egingo dugu normal, presentazion bat, besterik ez. Erabilia bada beste baten bat, baina egingo dugu crear presentazion. Egingo dugu bakarrik horri batekoa noski, egingo dugu horri batekoa, eta besterik ez. Bide batez, hemen ikusiko dugu, gauza pare bat, bereziak edo. Beha bada joango gara beste aplikazio batzuetara gauza batzu txertatzeko, eta ikusiko dugu nola askotan, arazo bat planteatzen zaigunean nola bideratu aldugun eta nola konpondu aldugun arazo hori. Batzuetan beste aplikazioetara jo behar. Eta horregatik, pizka bat ezagutu behar beste batzuk, eta azken finean, aztertzea eta mugitzea da interneten ditugun baliabideen artean. Aukeratuko dugu plantilla basika, eta plantilla basika horretan, erabiliko dugu, usar esta plantilla. Zuriz hasiko gara, orduan hemen daude horri pilo bat, baina zuriz hasiko gara eta orduan utziko dugu plantilla basika. Besterik ez, hori bakarrik erabiliko dugu. Eta gainera sartu bezain laster, ezabatuko dugu, agertzen dena zuriz hasteko. Guztiz zuriz. Kenduko ditugu bi horiek eta guztiz zuriz. Hasiko gara. Nire ideia da, adibidez, eta gogoratu, ariketa hauek, guk egin alditugu ikaslei aurkezpen polit bat egiteko, edo ikasleek noski egin aldute baitare haiek gai bati buruzko informazioa aurkezteko baitare era polit batean. Hasiko gara, eta egingo dugun lehenengo gauza izango da ondo bat jarri. Eta ondoen artea, aukeratuko dugu bat dagoena, edo aukeratuko dugu igoko dugu guk irudi bat, hori ja, badakigu, bale? Igo nahi badugu ordenagailuko irudi bat, sakatuko dugu hor, bilatuko dugu, eta igoko dugu. Edo interneteko esteka bat. Nik hemen aukeratuko dut bat hemendik, bale, hau, adibidez, eta horrela utziko dut. Nire ideia da jartzea, izenburua, eta gero, zertatzea irudiak, bideoak, testu bat, noski beha bada, esteka bat internetera, eta baita ere, soinu bat. Joango gara ikusten poliki-poliki, lehen txertatuko ditugu errezenak, eta gero joango gara txertatzen aurreko urrengo bideoetan besteak. Azteko jarriko dugu testu bat izenburua jartzeko, bilatuko dugu izenburu polit bat, adibidez letra hau, ondo egon alda, eta hemen jarriko dut Barakaldo. Subtituloak kenduko dut, azteko, eta hemen jarriko diot izenburua, Barakaldo. Barakaldo hori buruzko egingo dut, buruzkoak, orduan, badakizue, honekin, jolastu aldugula testu motarekin, tamainarekin, eta gardenarekin, eta gardentasunarekin. Ni jarriko dut adibidez, bakarrik aldatuko diot kolorea eta tamaina pizka bat. Eta jarriko dut bere lekuan. Badaukator, izenburua. Eta horrein, egingo dudan izango da, adibidez, hasiko gara arrizena egite. YouTubeko bideoa jarriz. Orduan, hemen badaukat ja bideo bat aukeratuta interneten, YouTubeen,
kopiatuko dut esteka hori, kopiar, eta joango naiz editorera, eta esango diot insertar. Insertar badaukazue audio, bideo eta beste batzuk, gero ikusiko dugu audiorena eta besteak, baina orain kasu honetan izango da bideo bat. Hemen esaten digu YouTubeko bideoak eta Vimeo bideoak onartzen dituela, baita ere kargatu aldugu Google Drivetik, esango diogu zein konturekin gauden lan egiten, eta bilatuko ditugu hor ditugun bideoak. Vale, orain utziko dugu, txertatuko dugu YouTuberena. Pegar, YouTuberen esteka, vale, eta sakatu intro. Vale, badaukagu hor bideoa, moldatu aldiogu tamaina, eta noski kokatu nahi dugun lekuan. Oraindik hor utziko dugu, eta joango gara ikusten nola doan gure hormirudia. Vale, hor sakatzean, entzuten da bideoa eta ikusten da, egin aldugu haundia noski, edo YouTubera joan algara ikustera. Egiten badugu handia, ikusiko dugu osoa, pantaila osoan, eskape sakatuz, bueltatuko gara aurkezpenera. Vale, aurrebista itxiko dugu, aurrebista eta bueltatuko gara editorera. Vale, orain arte jarri dugu bideo bat eta izenburua, horrela utziko dugu lehenengo bideoa, eta joango gara besteetan, beste gauza guztiak txertatzen.